mila esker gure herrialdea zorgina txarratik salbatzeagatik. Zorgina? Non dago zorgina? Zure etxearekin hil egin duzula. Baina ni non dago? Nire etxera bueltatu nahi dut. Ba, konpensatuko bide hori jarraitu. Eta orduan Esmeralda herrira iritsiko zara eta hor os lagundu egingo zaitu. Nire babestea dauka. Bete nahi badezue, bigarren zorgin gaiztoa akabatu behar dezue. Eta hori lortzen dezutenean,